Batzutan, ekizak izendatzeletan agertzen direnean, izendatzelen MKT kalkulatzea ez da hain mekanikoa. Adibidez, ez da izan, kasu honetan daukagu bigarren mailako bat, hemen. Eta, karo, honen MKT kalkulatzeko, hauze polinomioa deskonposatu behar dugu derrigor. Beraz, hemen hazen da prozeso bat, ez daukona zerikusirik ekuazio honekin, printzipioz, baina derrigor egin behar duguna kalkulatzeko zein dan MKT. Hau da, hau deskonposatu behar dugu. Beraz, bigarren mailako denez, formula erabiliko dugu. Bai, minus bi plus minus lau zati bi, hau da, minus iru eta bat. Horren, polinomio hori geratzen da, x karatuaren koefizientea bat denez ez dugu ipintzen, baina ipini beharko genuke, eta gero, x gehi iru, bider x-ken bat. Eta guk orain, hauze ipintzen badugu, hemen, segituan kalkulatzen dugu zein dan MKT. Berau. Eta horren egingo genuke, ariketa normalia. Bider MKT egin, eta listo. Kasu honetan, errazagoa da. Ze, x aldu batara biderke komuna, markatu karratu ez. Eta ja, jauen arteko MKT, berriro sortatzen daudala kasu honetan hau. Vale? Ulertu duzu, ez? Izendatzaileak deskonposatu behar ditugu, izendatzaileen MKT kalkulatu alizateko. Posible izango zen, batzuk esan da, eta bidertzen baditugu biak? Bueno, posible da egitea bidertzen biak, baina ez hauz kalkulatzen MKT eta ez hauz erabili berdan prozesua bina moduan. Beraz, nahiz eta onargarria izan, zu bitoritatik amaierarainoa llegatzen bazara, nik emaitza ontzat egongo dut, baina prozesua ez. Hobe da ikastea hasiera-hasieratik gauzak ondo egiten, modu egoki batean. Orduan, errepikatzen dut. Bigarren mailako polinomio hau deskonposatzeko, egin behar duguna da formularen bitartez egin. Formula kalkulatzen dugu, minus iru eta bat, eta bi balio hauekin deskonposatzen dugu polinomioa. Vale? Deskonposatuta daukagunean, honen ordez nik ipiniko neban x gehi iru, x-ken bat, eta ja MKT x gehi iru, x-ken bat denez, bidertuko genuke dana bider MKT eta ariketa amaitu. Vale?